Aimar Tadeo, Euskadi Fundazioko txirrindularia gaur, Euskaldeniko berena eta gainera lehiakor edo konbatibitaten saria irabazleak, zorionak. Nola ikusten duzu lasterketa hau irabazteko? Pues hasieratik ikusi dut taldea oso konzentratua, hasieratik fugan sartu dugu Luis eta nahiko ondo. Eta azkenean ikusi dut nahiko hanka onak nituela, orduan saiatu naiz isuan joaten grupo batean, baina azkenean joan zait 3 pertson eta saiatu gara bigarren taldea, lehenengo taldea harrapatzen, baina ez izan da. Ixo mendatean ikusi dugu aurpegi oso ona igoeran, eta badirudi zure momentuan edo zure sazioan zaudela, ezta? Bai, oso ondo ikusi naiz, azkenean ere etorri naiz bidasotik, eta azkenean hankak nahiko potoloa jarri zait, azkeneko kilometroan, baina oso sensazio honekin igo naiz. Zorionak, Aimar eta eskerrik asko. Zuri, mi esker.